Bilboko aste nagusiko osteguneko protagonista nagusienetarikoak izan dira txupinerak. Urtero legez, aurreko urteetako txupinerak batu eta egunari hasiera eman diote. Gu ere bertan izan gara beraiekin. Zer sentitzen da aurreko urteetako txupinekin batera egunari hasiera ematen? Oso postasun handia, irrikitan nengoen egun hau heltzeko, nik beti apreziatu izan ditut asko, txupinera guztiak, eta beraien kuadrillaren parte izateko aukera hau paregabea da, eta oso ondo hartu naute gainera. Aste nagusian zehar asko hurbildu egin dira nigana eta zoriondu egin naute izan daipenagatik, eta euren kuadrilla handi honetan, kuadrilla handi honen parte izateko, gonbidapena luzatu didate, eta pozik. Txupinera aholkuak eman dizkizute baita ere? Aholku bakarra, entzuten dute hau guztietan dala disfrutatu. Zuk disfrutatu behar duzu guztiaz, momentu oro. Eta, nik oso obedientea naizen esentzu horretan disfrutatzen ari naiz. Eta nola doaz orain arte Bilboko jaiak? Balorazioa zein izango litzateke txupinaren ahotik? Oso, nire ustez pasada bat izaten ari dira, bilbotarrak oso jatorrak gara, badakigu ondo pasatzen, badakigu festa egiten, gainera errespetuz, eta hori da azpimarratuko nukena, ez? Herria, nola herriak dana emoten duen jaien alde eta jaiak disfrutatzearen alde. Eta zein da zure gaurko plana? Txupinerekin batera bazkaltzea, parrandapur bat egitea, gero ikurriñari omenaldia egingo diogu, eta horren ondoren ustut Bilbo kantarera goazela. Gaur konbo perfektoa daukagu arratsaldean. Ni izan nintzen txupenera orain dela justo 20 urte. Eta justo momentu honetan ez nintzen egon hemen, nengoen kartzelan. Eta, dena den saiatu nintzen disfrutatzea eta gozatzea nuen moduan, beren momentuan, ez? Gero orain dela 6 urte nago kalean, eta, azken 6 urteetan hemen nago, buru belarri sartuta, txupinera guztiekin, eta saiatzen, disfrutatzen eta gozatzen eta gogoratzen. Hemen ez daudenak, beti gaude gure buruan eta beti gaude gurekin. Aurreko garaietako Bilboko jaitatik ona, ze aldaketa ikusten duzu nabarien? Aldaketa asko ikusi nituen bueltatu nintzenean. Hasieran, txotnak, lehen nik utzi nuen momentuan ez ziren orain da edo moduan, ez? Giroa eta jendearen gogoa berdina da, mantentzen da, ez? Herriko giroa eta, prestasuna jendea eta konpromisoa ere hori mantentzen da, eta ikusten da, horrezagatik mantentzen dira jaiak, ez? Baina ikusten dut dena orain dela asko handiago, ez? Eta, beste modutik, baina ni uste dut oso ondo bebai dagoela, eta jendea badago prest herriko jaiak mantentzeko eta gure espazioak babesteko. Eta zer sentitzen da gaur bezalako egun batan inbeste txupinerekin egunari hasiera ematen? Poza, eta oso ondo gaude gure artean, egun polita da guretzat, eta disfrutatzeko eta gozatzeko momentu aproposa da guretzat, oso ondo. Eta herriko personaje bat ere, mantentzeko eta presente egoteko beti hemen, ez? Ni igaz izan nintzen, 2018an, 40. urte hurrena aste nagusiaren izan zana, oso berezia, oso aste nagusi berezia da, esan dut eta urtengo txupinerari itxasneri, disfrutau, ze dana dira oroitzapen politak. Egun hau da oso polita, baina apenas igaz ezin izan eban bizio hori, ze azkenean neukasan txupineran konpromisua, orduan aurtengo gotxu bizitzeko beste txupinerekin, eta oso pozik.
Eta zer sentitzen da beste hainbeste txupinerekin egunari hasiera ematen? Ba, oso berezia da bai, ze batzuk ezagutzen dozuz, baina beste batzuk ez hainbeste, baina sentitzen duzu lotura bat eurekaz oso polita dana, eta badakizu gauza oso berezi bat dekogula danak aman komunean, ze azkenean 51 bat txupinera baino ez dauz mundu osoan, orduan oso berezia da eta oso polita, eta danak jantzita ikusita da postasun handi bat oso polita da. Eta ze balorazio egiten duzu aurtengo jaiez orain arte? Ba oso ona, betiko moduan, guraldiak lehenengo asteburuan ez dugu lagun izan, baina bueno, jende nahikotxu egon da beste egunetan, eta oso ondo. Eta 2015an, eta zaila da, ez? Bakarra aukeratzea dinoniz, emozio asko dira 9 egunean eta juntetan garenean bebai, baina oso esperientzia berezia da honek baino ez da hori ulertzen, horregatik ganera da berezia elkartzea, ez da bere. Gaua bizitzetik Bilboko jaietan, eguna bizitzera pasa zinen? Bai, eguna da gaua zertxo bait, bebai, emoten da, nik uste dut Mari jaiak emote hotzule indarra, eta arduan emoten da, gau ez bebai liaditaren bat egiteko, geizei ez, baina emoten da. Eta zer sentitzen da gaur bezalako baten hainbeste txupinekin batera? Ba, esan dakoa oso egun emozionantia da, ze azkenean danak alkartzen gara bakoitzak bere anekdotak dekoz, bere aholkuak ez, kasu honetan itsasnen dako, urteko txupineran dako, eta partekatu esperientzia hori emakume honekin konpartitzen dozuna. 1984an, aurten 25 urte lehenengo txupina bota nuenetik. Oso momentu hunkigarria, gehien bat lehenengoa. Niri udaletxetik tokatu zitzaidan handik botatzea, eta izan zen ikaragarria. Eta gauzak asko aldatu dira ordutik ona? Ez dakit, apur bat, gizartea bera ere aldatzen delako, eta baina nuke izango orduan ere programa zabala izan genuen, hainbat ekitaldira, ordura arte ni kasi jaiak gau ez bizi izan dituen aurrek urteetan, eta orduan urte horretan ikusi nuen ere jaiak egunez bazirela. Eta batera eta bestera, eta nik uste dut oin gutxi gora bera berdin antzera. Zer sentitzen da hainbeste urte eta gero, urte batez gehiago, hemen txupinerekin egunari hasiera ematen? Oso polita da, berriro trajea jastea, txupina botatzea, oso hunkigarria, eta gero gainera azkenean laguna gara, urtero bat gehitzen da, eta taldetxu egiten dugu eta oso pozik. Zein da txupineren gaurko plana? Ez deko gola, izaten gara apur bat anarkikoak edo, izaten gara, lehenengo bai txupina botatzen da, merkatura goaz, gero gastronomikora, eta buelta bat alde zaharretik eskaldu egiten dugu aurrek urteko txupineraren txosnan, eta gero, igual ikurriñari omenaldia egiten zaionean, edo, txosnetatik, eta ondo pasatzea, dandona. Gaurko osteguneko lehiaketa gastronomikoko plater nagusia makaiaua bizkaitar erara da. 50 taldek baino gehiagok eman dute izena. Ia zer dioten sukaldariek. Zenbat gara kalderreka, basabiarotik, erabakiate, eiztariera betia, iretiko ben berdurrez, nola ezean, gara jatu moten. Postu ona lortzen du, eta irabazi aldiz pilo bat. Eta zein da gakoa irabazteko? Pues Jose Mari Lopategi, onena da. Eta esku oso ona dauka, saltza prestatu primeran, eta dentik, ondo gau. Eta zer den etorri zaie guzti hau prestatzeko? Zenbat denbora? Gutxi gora bera, saltza pilo bat.
6 ordu edo, eta gero hemen beste 3-4 ordu, ere bai. Eta salsa bizkaina hori dela, oso garestia eta kostatzen duguna. Goizean goiz izartu zarete, gaina diru asko gastatu. Bai, gauza bera, hori bai, egia da, eta makaiu gero eta gehiago garestia da. Eta makaiu hori, kazulau makaiu, pues ez dakit zenbat balio duen azkenean, baina garestia. Eta kompetentzia badago hemen inguruan? Gero eta gutxeago, hori, garestiagatik, makaiu garestiagatik jende ja gutxeago, eta gazteak ez dute nahi, hainbeste diru gastatzen, eta, bueno, gure adinakoa betikoa. Perquè tots els estius estic aquí, a l'Aredo, aquí a Cantàbria, però amb els meus amics de Festes de Bilbao sempre venim aquí i ens hem presentat perquè sempre sortim de nit, però avui hem volgut fer un plan de dia i estem aquí. No ho crec pas, però bueno, ho podem intentar. Jo crec que l'important és la il·lusió i tot el que hem posat i espero que surti bé. Mai he fet bacalao a la biscaïna, llavors, bueno, ens ho arrisquem tot perquè ens surti bé. Da oin dira 2 urte irabazi nuen bacalao bizkaina. Aurten bai, irabazi ingo duzu? Dago zazkorti por ahí, eta nik ez dakite. Ondo egiten duri bacalaoa, jente asko hemen. Kompetentzia dago orduan? Dago gitxi, baina oso onak dira dauzenak. Hori ez da tortilla moduen. Badago ingrediente gakorik edo irabazteko? Honeteko kipula, zuria, eta 4 garau berakatza, eta hiper chorizoak, alangoak, eta zebez, girago, eta bacalaoa. Eta honez gain, ikusi dugu hor aurrean gauza pilo bat ekarri dituzuela jateko, zer ba? Zeupere gure ze, homenazkeko esterola esaten da hori. Pasan urtean ere izan zinen hemen epaile bezala, zein izan zen aurreko urteko esperientzia? Oso ona, hemen beti dekogu giro gehitzela eta oso ona, esperientzia ona. Jende askok eman du izena aurtengo honetan? Gaurkorako badekogu 56 kasuela apuntata, eta uste dut, lehen bueltatxo baten motot, eta uste dut, nivel oso ona aukiko dugula urten be. Zein da daztatzeko gakoa? Gaur dekogu makailoa bizkaierara. Eta nola baloratzen dituzu makailoak? Bueno, eukiten dugu kontuen puntua, aurkerspena eta zaporea. Ezagutu bai, ezagutzen dugu, baina preferentziarik ezin dugu zeuki. Neutralak izan behar gara. Aste nagusiko 6. eguna daia da eta balorazioa egitea komeni da. Horretarako Kaixo Paia eta Kaskagorriko konpartsakideekin izan gara. Besteak beste, eraso sexistei buruz eta elkartasun egunari buruz hitz egin digute.
karaoke ibiltarian izan gara baita, eta ikurrinari omenaldian. Oazen ikustera. Zelako mugimendua konpartxan reggae roots, rocksteady dantza, Bueno, gaurko arratsaldean gaude Paia, Kaskagorri eta Kaixo konpartsako kideekin, beraiekin egingo dugu balorazioa, Bilboko aste nagusia da azken txanpan sartzen ari da, eta bueno, lehenengo izena galdetuko ditut. Kaixo? Egunon, nian naiz, Kaskagorri konpartsakoa. Kaixo, ni anenaz, Paia konpartzakoa. Kaixo, arratsaldean ni lezuri nahi, Kaixoko konpartzakidea. Bueno, eta pixkat Bilboko jaien balorazioa egiten hasiko da, nola da Bilboko jaiak? Hombre, konpartzarekiko giro ezin hobea dau. Bai izan behar dugu, hori, egon direla 3 eraso sexista, ez dela posible hori gertatzea. Gure gunean, ez gunean baizik eta konpartzarekiko egon da eraso bat, eta protokolo aktibatu zen, eta dena, eta bueno, baina bueno. Eta bueno, gaurko egunean elkartasun bazkaria izan da, hor ikusten dugu oraindik jendea mahai inguruan, zergatik egin da elkartasun jaialdi edo bazkari hau? Bai, urtero antolatzen dugu gure represaliatuen aldeko bazkaria eta eguna, eta hemen biltzen gara egiteko haiei omenalditxo bat, eta gainera aurten gure 2 konpartzakide hoi atera dira, eta haiei orain Itziar eta German, eta orain haiei omenalditxo bat egingo diogu, ongi etorria egiteko jaietara. Oso ondo, eta omenaldia eta gero egongo dira beste hainbat gauza, nola jarraituko du Bilboko aste nagusiak hemendik aurrera? Bueno, omenaldiaren ostean daukagu karaoke ibiltari bat, hori gure giroa ez dakit alaitzeko, gure elkartasuna sendotzeko ere, eta gero gauean zer baitugu ezberdin kontzertu. Alde baterik daukagu Gorpuzkin Paian, gero daukagu ere Bason System Kaixon joko duela, baina atzekaldeko gauza dela, ez da gure konpartzako bat, eta gero bukatzeko DJ bat ukiko dugu Blasphemous dena hemen atzekalden. Orduan espero dugu jai politza egotea gaur. Oso ondo, eskerrik asko neskak, ongi pasa, eta Bilboko jaiak disfrutatzea. Bai, esker. Gero arte. mugimendua konpartxan reggae roots, rocksteady dantza, zelako mugimendua konpartxan reggae roots, rocksteady dantza, Nola da zure izena? Itziar. Itziar. Lehenengo aldia karaoke ibiltaria montatzen duzuena? Ja daramagu 3 urte egiten. Eta jendea animatzen da etortzen? Bai, hasieran jendea kostatzen zaino, baina gero pioa jendea besten du. Igual siesta ordua da orain. Claro, ondino jendeak ez dator eta aztengo abestiak lotzatiak dira, orduan. Lehenengo abestiak guk abestu ditugu, baina gero mikroa jendeak hartzen du. Ikusi du lokaleko lehiotik abestia abestu dutela, oso animatuta ibili da abesten aritu dena, ez? Bai, hemen bakoitzak gustoko duen abestiak, dauzkagu 1000 abesti, orduan aukeratzen du gustokoena daukana eta abestu. Eta zuen laguntza ere izaten dute batzuetan? Hasieran edo desfinatzen dutenean, bai, baina gero peitu hauen ze ondo abesten duten. Edo norentzako tartea da, txikitxoak ere ikusi ditugu abesten? Txikitxoak, nagusiak eta inglesez, frantsesez, frantsesez ez dakit, alemaniera ez daukagu denetarik. Oso ondo, eskerrik asko. Bai, zeuri, berdin. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Zuen izan? Primera. Aitor. Carmen. Oso ondo abestu duzu, Bueno, hementxe. Ja osteguna da, así que ahorita oso ondo, baina bueno, saiatu gara gutxienez.
Seigarren eguna izateko oso animatuta eta ez da ikusten oso nekatuta zaudetenik. Bueno, nire lehen eguna da, osea, bai, nire Bilbotik zatoz, Bilbotara zara? Zer egin? Hemendik Bilbotik zatoz, hemengoa zara? Bueno, Portugaletekoa. Baina, bueno, nizazpi, 6 egunetan hemen egon naiz, eta primeran, Eta 6 egunetan parranda botauz? Bai, eta primeran. Sasoia. Bai, hori da. Eta gaur berriz? Bai, gaur berriz, bai. Eta pozik egia zan da, bai. Ongi pasat, eskerrik asko, bigote. Eskerrik asko. Emon, utzipenek eta zato zatzan lotxabarik, emon. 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 Utzipenek eta zato zatzan lotxabarik. Utzipenek eta zato zatzan lotxabarik, emon. Utzipenek eta zato zatzan lotxabarik. Batzuetan ikurrinari omenaldia egingo zaio. Bilboko jaietan tokitxo bat egiten zaio ikurrinari, zergatik egiten dago? Bueno, itura hau etortzen da aspaldian egiten ziren Gerra de Banderasetik ohitura hori bilakatu zen gero ikurrinaren omenaldi batera. Dauka jende gehiago elkartzen du eta da beste omenaldi mota bat ikurrinari eta orduan egun honetan batzen gara konpartzakide guztiok eta datzatzen diogu agurra ikurrinari. Pixkat simbolikoa da Euskal Herritarren ikurrari omenaldia egitea. Bai, hori da, azkenean, esan dudanez, ohitura hau etortzen da, beste garai batetik, non ikurrina areta zapaldu asko zegoen, eta mantetzen dugu hori errebindikazio moduan, eta ikusteko gure ikurrina gure ikurra dela, bai azte nagusian, bai urtean zeharre bai. Eskerrik asko. Ez da geri, lehen kolore txuzena, errautxetan gelditu da, lehen bizia zen iri. Nekropolia zituarek izuten, guztion diruarekin luxua gure marri. Gisa jarriz, beste zerk ez duenez, kulturan garrantziari, txamponak amaitzean, nekropolia. Ikurrinaren omenaldia izan da oraintxe, zueri tokatu zaizue ikurrina igotzea, nolakoa izan da esperientzia? Oso polita, oso hunkigarria. Gure arduraz da dantzariena bezalakoa, baina alik eta obrenak eta saiatu gara baita ere. Urtero etortzen zarete ikustera? Aldan neurrian etortzen gara, ze ordutegia, ez da hain egokia. Aurten oso polita izan da ikustea, zelan konpartzakide bakoitzak ordezkari bat zeukan ikurrinaren punta batean, ez? Denen artean zelan heltzen dugun, hori oso polita da, oso simbolikoa, ez? Esatera ni joan nahiko simbolikoa dela, konpartzakide guztiak batera ekartzea baita dantzatzea ere, ezta? Eta aurten beste perspektiba batetik bizi izan duzue? Bai, aurten txupinera eta pregonera moduan, besteetan ikusle moduan egoten gara hemen Arriagan itxaroten, eta oso polita baita Oiana Bartraren bertsoa, izugarria egon da, eta momentu hunkigarria. Eta nola doa bestela aste nagusia, azken txampan sartzen ari gara, nola ari zarete bizitzen? Posez eta gogoz, baina gaur igerri daia nekea, hainbeste egunen ostean, gaur goizea erretiratzen garen, Bilbo kantari eta gero, eta bihar azken txampari indarrez eusteko. Oso ondo, ongi pasa eta eutxi. Mila esker.
txosnei ere ematen diegu zerbitzua. Maiatzetik batez be, maiatzetik hasita urrira arte edo izaten da gure lan punturik altuena. Badauzkagu hainbat tresna hori errazago eta azkarrago egiteko. Batez be Bizkaian 80-90 bitarteko txosnek guri egiten digute eskakizunak. Gero gure puntu garrantzitsuena Bilboko Aste Nagusietan izaten da. Ia txosne guztiei ematen diegu zerbitzua, hainbat urtetan zehar ja. Eta badaukagu guk sortutako metodo bat urteetan zehar berritzen eta hobetzen dena, eta asko laguntzen gaituena hori errazago eta azkarrago egiteko. Badauzkagu ere hainbat tresna, bai kamioi edo produktu hori azkarrago deskargatzeko laguntzen gaituenak, eta hortan uste dugu oso azkarrak izaten garela. Eta batez be txosnak hori asko eskertzen dute. Badaukagu pertsona bat txosnei bakarrik arreta ematen diena, horretaz besterik ez da arduratzen. Bai eurekin eguna eta ordua zehazten dute, nola egin, eta hori asko eskertzen dute bai txosnek eta txosnetan dauden pertsonek.